Bada ordu bete gertakariak buruan bueltaka ari zaizkidala. Leher eginda nago, nahasia, dena hankaz gora dago. Ezin dut argitasunez pentsatu, eta hitzek ihes egiten didate. Geratzen zaidana, harridura, haserrea eta bi horiek laburtzen dituen esapidea. Kakaputa! Gure bizitzan zehar sentitu izan dugun eta sentituko dugun itsaso haserrea. Ulertzen ez duguna eta ulertu nahi ez duguna. Egunen batean, atzera begiratu eta konturez gaitezen bat-batean, basamortu baten erdian ari garela garatzen eta hasiera gure oasia eskura ezina dela aurreratzean. Dena gorde nahi nuke beti nire oroimen sakotasunean bizirik. Ezin dugunean inorekin konpartitu, baina sekretuak gordetzeko ez gai sentitzen garenean, hoberena anonimotasunera jotzea da. Mundu guztia, norbait, zu orokor bat bertan itotzeko. Mundua, gezur sare bat baina ez den irudipena dut. Eta bizirauteko, mesfidantza ezinbestekoa dela pentsatzen dut. Hutsera irekitzen duten hainbeste tranpa zuloren artean. Atzo uste nuen bakardadea zela, leihoa zabaldu eta mendirik ez ikustea. Atzo uste nuen bakardadea zela, aterkirik gabe euripean ibiltzea. Atzo uste nuen bakardadea zela, ahanzkortasunean galtzea. Atzo jakin nuen bakardadea zela, urrikaltasunean murgiltzea. Eta gaur bakardadea zer den dakidalako, ez dut bakarrik egon nahi.